Aurten 21. Liburu azoka, Beasaingo liburu azoka, ikur berrikin gatoz, eta liburu azoka dana hitz batekin definitu nahi dugu, eleda, hitzarekin Euskal Liburu eta disko azoka. 21. urtea, eta pausoz pauso, hizkuntzari atxikituta eta hizkuntzari sortzaileon protagonismoa emanez, aurrera goatzela esateko, aurrera goatz indarren, urtez urte, nik usten dut, Gernika pasealekun eman zan pausokin aurrera pauso bat izan zala, indartzen doa, urtez urte, eta alde hortatik nik usten dut sortzaiola eskerra aekari, 21. Izatea hein handi baten, batez ere berai sortzaiolako, suabeak piztuta mantendu durako urte askoan zehar, eta gero eragile ezberdinak, udalarekin batera, bestein batera eragile ere gerturatu zaizkiolako, ezta? Eta horren adibide, Mirentxunekoak ere hemen egon behar zuten, unai dago hemen, eragile bezala, beasaindar bezala, eta konpromezu horri helduta, bakutzak dakiguna egiten degunez, gure lana ere bada, beasaindar eragile hauei barruan duten ateratzea, eta unai beste hainbat arlotan ere ezaguna da, baina batez ere bere ogibideetatik eta lanbideetatik, eta alde hortatik ikur berria beak egin du, beak sortu du, eta hori nundik, zergatik eta nora berak esplikatuko digu. Nere ezkerrean Carmele Santoio da, Goiztireaekatik datorrena, Unai Altola Agirre eskubian, esan liburu azoka, Gernika pasealekuan, abenduaren 16-tik 19 izango dela, egitarau potolo batekin, eta helburua eta deia bat dira, euskeraz konsumitzera bultzatzea. Bai diskak, bai irakurzaletasuna, bai jokoak, jolasak, alde hortatik eskerrak eman eragile herriko hainbat eta hainbat eragile ezberdinei parte hartuko dutenak, dantza, berso, sugoi, danetik izango da, eta espero dezaun jende ondo erantzutea eta hizkuntza irabazten ateratzea honekin. Besterik gabe, unairi emango diotitza, eleda nundik eta eleda nora esplikatzeko, unai. Nundik eta noa, azken zinen, goi urten ondoren, zeak, liburu azokak, bide bat egin dugu, ezta? Ikusten zan, atera ginen, zehara, ezta? Gernika pasealekuko frontoira, espazio hortara, eta, aurrea pauso horrek, 20. urte horrenan ondoren, behartzola, ikusten zen behartzola, irudi bat sortzea, eta liburu azokai nortasun propio eman, eta marka bat sortu, izen batekin, eta referentzi bat sortzea. Azken finen, hemendik aurrea, liburu eta disko azokak, eleda izena izango du. Irudia sortzeko garaien, atxeko naiz pixkate. Irudia sortzeko garaien, minarrizkoa izan da izena, ezta? Ikusten zen, pixka bat izen bat jarri bat zitzaiola, liburu azoka hainbat badielako, eta, eran batean bere izteagatik, ezta? Eta, guk indona izan da, liburu azokan, egongo dien euskarri ezberdinen, ikuskizun ezberdinen, eta salgai egongo dien artikulo edo produktu ezberdinen esentzikakun, ezta?
azken finen, liburu bat, edo literatur testutan oinarri izatez, oinarri ez, bat, hitza da, ezta, elea da, ezta. Orduan, elea bea, ez, izango da protagonista, ezta, libura sortzen da. Orduan, hori adierazten da bai izenen, eta bai grafikoki, ez, marka bezala. Hartu ditugu euskal liburu eta diska azoka hitz bakoitzen inizialak eta hilera sortzen da. Orduan, pixka bat irudi hori osatu dugu, grafikoki simbolizatzen da ele baten, ezta? Orduan, elea, ez? Azkenen bai zentru ez da, bai protagonista elea da, ez da? Baina bai simbolikoki ere, ele hitza bea, ez, erabili du, irudikatzeko, ez da? Orduan, irudia osotasunen nola ikusiko litzeke, ez da? Hitza ele da irakurtzen handezela, ez da? Baina elea bea izango litzeke marka bat, ez da? Elea bea izango da destakatzen dona, ez da? Elea bea dalako, ez, azoka honen protagonismo. Atzin zazu. Irudia osatzen dute hiru ikonok. Ele da marka horren irudia osatzen dute hiru simbolok, ez? Bat izango litzeke liburuna, ez? Bestea musika eta eduki interaktibok irudikatuko lituzkena, eta azkeneko izango litzeke joku eta eduki didaktikok, ezta? Azken finen, hor, izango lieke gutxi, azokan salgai ongo lieken edo jokatuko lieken atal ezberdinek, ezta? Eta hola osatzen da irudia. Hola, eledan irudia, berde kolore tonu ezberdinen osatuta, eta sendoa, ez? 20 urte ondoren, azokak badolako ibilbide bat, badolako histori bat, eta badolako gorputz bat, ezta? Eta urtez urte, sendotzen doan, orduan, hori tipografian lodierakin edo sendotasunakin irudikatu dugu. Eta hau izango litzeko guztiek. Horrein kartelerik, jari hartuko dutza, bertan ze izango dugu azaltzeko. Nik esango diet herritarrei eta goierritarrei orokorren, eleda 21. etortzen direnak, euskal kultura, euskarri ezberdinetan topatuko dutela, eta hortaz gozatu eta gozatzeko aukera izango dutela. Hasi 16-en, ostegun hontan, Igartza Jauregin emango den Peio Zabalaren hitzaldiarekin, eta jarraian 17 goizen, hau da ostiral goizen, ikastetxeetako aurrek izango dute bisita egiteko aukera. Abenduak 17 ostiral arratsalden nolabait egingo da irekiera ekitaldia, baina irekiera ekitaldi hori ez da irekiera sole izango, arratsaldeko 5:00 alde hortan hasiko da bertan festa, eta lurkorta ipuin kontalari izango dugu gurekin, ipuinekin jolasean, haurtzaka dantzataldekok beraien saiotxoa egingo dute, eta bertso eskolakoek ere izango dute zeregina. Hori izango da, nolabait lotuko dugu edo uztartuko dugu irekiera ekitaldi horrekin. Abenduak 18 larunbaten, goizeko 11:30 alde hortan, Katu jendea liburutik aukeratutako ipuin baten irakurketa egingo da. Irakurketa horretan pertsona batek baino gehiago hartuko du parte, eta bertan egingo dugu. Eider Rodriguezen liburua da, eta Igartza saria izandakoa. Larunbat dagokionez, gero musika eskolako trikipilariek ere parte hartuko dute goizean, eta arratsaldean umeentzako
abesbatzak saioa egingo du, eta Irati Goikoetxearen Arraro liburuaren aurkezpena egingo da. Bueno, ikusi duzuen bezala, edo entzun duzuen bezala, nik uste aukera zabala dagoela, hasi ostegunen eta igandera. Eta gozatzeko eta ondo pasatzeko tartea izango dute bertara etortzen direnak. Esan, material aldetik gauza asko egongo direla, Durango pasaberria da, horrek ere ematen digu nolabaiteko aukera produktu guzti horiek bertan topatzeko. Katalogoak ere etxetara bidali dira, katalogo horietan azaltzen den materiala bertan egongo da, eta gainera 10%ko deskontua izango dute bertan erosten dutena. Gehiago ze esan dezakegu, euskal kultura bertan aurkituko dugula. Ongi etorri. Bale, besterik ez da. Ele hori ikur hartuta, ele liburua izatez gain, orain ere lema badugula, lemaren ele hitzaz gain, hizkuntza. Elea ere, laguntzaileena ez da, laguntzen dutenen elea ere bada, aurrera ateratzeko eta nola ez, lana egiten dutenela, ez da. Aurrera ateratzeko urte osoan zehar lana egiten duten elea ere bada, alde hortatik, ele guztiei bi esker eta ia arrakastatxoa izan dena.